DJ Makala eta DJ Sate gau honetan saioa eskaini behar duten aretora iritsi dira. Garaiz, tokia ezagutu eta poltsetan dakarten vinilo mordoa antolatzen joateko. Biak ere Global Funk kolektiboko kideak dira. Azken 6 urtean Euskadi dantzan jarri nahian dabilen DJ kolektiboko kideak. Benedito Magistrelli. Global Funk da kolektibo bat, diska jartzaile edo DJ kolektibo bat. Nik beti neukan buruan euskal DJ kolektibo bat izan behar zuela eta hala da, eta orduan iruditu zitzaidan oso egokia hiriburu bakoitzean kolaboratzaile bat edo kide bat egotea, ez? Donostia aldean edo Gipuzkoan ni neu nago. Iruña aldean DJ Budin edo Budin dugu. Bilbo aldean Alain edo Sate dago. Eta Gasteiz aldean Ismael Sustraip bai. Haman komunean DJ-ak, melomanoak eta diska bildumazaleak direla. Eta ez garela bakarrik klub edo aretoko diska jartzaileak, baizik ere irratikoak ere. Eta denek ere musika mota bera dute gogoko. Jazza, soula, funka, Brasileko inuak, Afrikakoak, latinoak, eta pixka bat dena nahastuz. Beraz, musika baltza, beti. Azken batean, dantzan egiteko gogoa eragiten duen musika. Jendea dantzan jartzea da Global Funk kolektiboaren helburua eta horretarako antolatzen dituzte aldiro Global Funk partiak. Bertan, kolektiboko kidez gain, mundu osotik etorritako DJ gonbidatuek ere hartzen dute parte. Horien artean, ez dakit, Nicodemus New Yorkekoa, Captain Planet Los Angelesekoa, Londresetik Pete Isaac, Jelly Jazz kolektibokoa, Dusty Alemaniatik, eta estatu mailatik ere ekarri izan ditugu, bai Bartzelonatik eta Madridetik, estatu mailan gure estilo edo gure liga berdinean jokatzen duten DJ ezagunenak, ez? Nabarmentzekoa batez ere Global Funkek Bartzelonako DJ-ekin duen harremana eta bereziki Charlie Brown DJ eta diseinatzaile grafikoarekin. Ia Global Funkeko 5. kidea. Global Funk ho conec des del principi. Van començar fa 6 anys perquè avui estem commemorant el 6è aniversari de Global Funk i ho conec des del principi perquè el logo de Global Funk és meu. Denak ere klubeko DJ-ak dira, areto txikitakoak. Musika aukeraketa zaindu egin eta saioan zehar publikoaren aldartearen arabera moldatzen joateko gai direnak. Hobeto sentitzen gara areto txikietan, hemengo hau bezalakoak, klubean, 100-200 pertsonatik gora gehiegizkoa iruditzen zaigu eta ez da gure terrenoa. Areto batea edo klub batea etorri baino lehen, zuk zure buruan imaginatu behar duzu nolakoa izango den festa hori, eta horren arabera egin behar duzu kalkulu bat zure buruan nondik nora joan gau horretan musikarekin, ez? Garito horretan, diskoteka horretan edo plaza horretan dagoen jendeari begiratu behar dio bere erantzunak jasotzeko. Eta gero da pixka bat ere gauaren magia hori itxaron eta saiatu aurkitzen nondik nora eraman jendea eta asmatu edo ez, hori da pixkat gure lana, ez? El discjòquei és un tio que selecciona música perquè la gent s'ho passi bé. És com el camarer que t'ajuda, és com si el camarer et recomanés la beguda, el discjòquei et recomana la música. Aukeraketa da gakoa, baina aukeraketa egin ahal izateko ezinbesteko baldintza dago. Diska pilo bat eukitzea, ahalik eta gehien. Eta Global Funkerren kasuan musika izateak viniloak izatea esan nahi du. Denak ere bildumagileak dira, ez dituzte digitalak dituen abantailak ukatzen, baina jakina viniloa bezalakorik ez omen dago. Ni ez naz super taliban alde hortatik. Jartzen dituan estiloak gehien bat grabatu ziren viniloan eta aintzineko musikak dira. Orduan ni behintzat viniloa eta maite dut viniloa. Non daukazu musika hor ordenagailuan? Nun dago limbo baten. Eta viniloa erabiltzen baldin badozu, badago fizikoki kokatuta. Eta ikutu aldozu, erakutsi aldozu. Ez du izan behar soilik viniloa, gaur egun euskarri denak balio dute.
gu garai batean ni beti izaten du gauza bera, hasieran izan zen kaseta, jarraian viniloa, gero CD-a, digitala. Nik uste dut musika dela. Hombre, noski beti azpimarratuko dut viniloaren soinua askoz hobeagoa eta potoloagoa dela digitalarekin konparatuz. Uda hasi berria da DJ guztientzako goi denboraldia. Klubetatik atera eta kalean dantza egiteko garaia. Global Funkerrak han hemen ibiliko dira, Euskal Herriko gau giroa berotuz eta euren leloari jarraitu. Let's dance in Basque land. Pizka bat, hitz joko bat, ingelesa, alemana nahaztuz, fama ona ez dukulako dantzarako, ez? Pizka bat, hori da gure asmoa edo gure gogoa.